Justizia munduan behar den gauza bat da eta ogia irudikatzen duenez, Pixaren oinarrian jarri dugu oso garrantzitsua iruditzen zaigulako. Justizia ez da bakarrik lortzen eta horregatik zintzotasuna ere kontuan hartu behar dugu, hau da, olioa. Duintasuna ere oso garrantzitsua da. Baina hori lortzeko tolerantzia eta errespetua behar da, eta guztia elkartu. Arrazakeriaren kontra borrokatzeko hainbat gauza behar dira, eta hori guztia izaterakoan bide ona jarraituko duzu.